Nola gehitu gehigarri bat Mozilla Firefox nabigatzailean. Lehenengo, Mozilla Firefox ireki. Menu barran, tresnak aukeratu. Eta gehigarriak. Orain, eskuratu gehigarriak sakatu. Eta nahi dugun gehigarriak bere izena idatziko dugu. Gure kasuan, Euskal Bar. Lupa gainean sakatu bilatzeko. Sakatu ondoren, aukeratu eta gehitu Firefoxera. Orain instalatu. Behin instalatu ondoren, berria berezi Firefox eskatzen digu. Orain, berriz, tresnara juten baldin bagea eta gehigarria gainean, hemen ikusiko dugu nola dago instalatuta Euskal Bar. Euskal Bar, hemen ikusten dugu barra hau, euskerako hiztegia enziklopedia eta sinonimoak da.